1936ko abuztuaren 30ean Espainiako Gerra Zibila hasi zenean, Sagardia Goñi familiako 7 kide desagertu ziren Nafarroa garaiko Gaztelun. Ama, 38 urteko Juana Josefa, eta 6 seme-alaba. Joaquin, 16 urtekoa, Antonio, 12 urtekoa, Pedro Julián, 9 urtekoa, Martina, 6 urtekoa, Jose Mari, 3 urtekoa, eta Asunción, 1 urte eta erdikoa. Senarra eta seme zaharrena kanpoan lanean zirela, Juana Josefa, bere 6 seme-alabekin, mendira joan zen, egurrezko txabola batean bizitzera, herrian zituzten gatazken ondorioz. Handik egun batzuetara, etxolatik atera zituzten eta lastargien artean mendiz eraman zituzten 50 metroko sakonera duen Legarrea leizera. Familia bereko 7 kideak leizera bota zituzten. Hamarkadetan zehar, inork ezin izan zuen egiaztatu, baina herrian ongi oroitzen dute, Arantzadiko kideak zulo hartatik ezurdurak ateratzen ikusi zituztenekoa. Impresionantea zen hemen nola banan jarri zuten SMB bakoitzaren zera. Azken momentu ikaragarri bat izan genuen, zen agertu ziren seme guztiak eta ez zen agertzen ama. Eta atera zen hemendik Pako Etxebarria, triste, esan ez, ama ez dago, mundu guztiaz izen negarrez. Eta bapatean oso kurioso izan zen, bakarrik agertu da, heldu baten ezurra, burukoa, baino da seme handiena. Eta bere emaztea ekarri zuen halako buru ezur bat, eta esan zuen, hau da hemengoa, eta bapaten esan zuen, hau ez da hemengoa. Orduan hau, Juana Josefarena izango da. Eta jendea zizen txaloka, negarrez eta zera. Jose Mari, nola enteratu zinen Goñi Sagardia familiaren kasuaz? Enteratu ginen, Navarra 1936 liburua egin genuenean. Han agertzen zen familiaren berri, eta esaten zen, nola omen bota zutela zulo handi batera. Zulo handi ditzen da hau. Eta bakarrik publikatu genuen horri bat. Baina arrezkeroztik ja geratu nintzen gehiago jakin minez. Egon nintzen 5 urte deus egin gabe. Zeren azken erabaki nuen historia bortitzegia zela. Noiz arte? Hemen beste gorputza bat agertu arte, kasualitatek sartu ziren ikustera, eta deskubritu zuten duela gutxi desagertua zen gazte baten gorputza. Orduan, erabaki nuen halako leharketa kontrolatu bat egitea. Pentsatu nuen, nik egiten ez badut, hau beste batek etorriko da morbogatik edo zera eta kalte egingo du herritarrei. Liburua argitaratu ondotik, orduan hasi ziren lan nolabait arkeologikoak, ez? Arantzadi etorri zen eta begiratu zuen zer zegoen, birbaieztatzeko zuk idatzitakoa. Claro. Eta bazoen jende asko pentsatzen zuela, ez zela posible izan, liburuan esaten nuena. Baina hasi zirelarik ja, ezurrak eta ezurrak eta ezurren. Horren ondotik, bertzeleku botasun batzuk bildu dituzu, etorri zaizkizu informazio gehiagorekin. Hemen egon da beti galdera, zergatik. Liburuaren lehenbiziko edizioak zergatik batzuk eman genituen. Lehenbizikoa da gerra. Gerra ez balitz, hori ezen gertatuko. Eta orduan zer leporatzen diete familiai? Lapurketa txiki-txikiak, lapurketak egiten zutela. Baina gero irakurtzen duzu gehiago, era una mujer de buen ver, bere seme alaba guztiak ez diran beraienak, urdangazikin hori, hor badago ere zerbait. Genero delitua badago ere. Liburua presentatu genuen egunean,
Etorri zen familia osoa, eta hasi ginen hizketan, beste gauzetak, eta bapatean hasi ginen hizketan Juana Josefaren amaz. Eta orduan esan zidaten, eske emakume hori nola zen. Beti zegoen zorgenkeriak egiten. Eta ni hori entzuenean flipatuta geratu nintzen. Eta orduan, elemento guzti horiekin, egizue, ensalada bat eta zuek ondoriak atera. Nik oraindik ez dakit zer gertatu zen. Eta esango zenuke Gazteluko herria epaitua izan dela gai honengatik? Oso gogorra izan da beraientzat, eta nola portatu diren oraingo Gaztelu herria. Bakea egin du bere iraganarekin.